Badira mundu honetan eraskotako personak. Badira ezer gutxi eginda ere han eta hemen bere burua nabarmendu nahi izaten dutenak. Eta izaten dira beste batzuk sekulako ekarpen egin arren, humiltasunez, gorazarra handirik gabe ibiltza gustatzen zaienak. Horietakoa zen hilberri zaigun Jose Azurmendi. Humiltasunetik eta apaltasunetik, baina azen olako ekarpena utzi digun. Euskarari, Euskal Herriari, Euskal Kulturari, herri honi utzi diona eta eman diona izugarria izan da, Jose. Pentsalari bat izan da, eta pentsatu du munduaz, izaeraz, baina pentsatu du bere izaeratik eta bere herritik. Eta hori da segurazki inork egin dezaken ekarpenik handienetakoa. Baina ez da bakarrik pentsalaria izan, ekintzailea ere izan da. Egun hauetan ikusiko dugu nola herri honetako ekimen askotan parte hartu izan duen, sorreran edo ondoren. Nik gure dagozkigunetik eta gertuago ditugunetik bi ekarri nahiko nituzke gaur gogora. Alde batetik Jakin eta beste batetik Elkar. Jakina da, Elkar talde historikoko kide izan zala, Torrealdai, Agirre Baltzategi eta Intxaustirekin batera, eta, haren ondorengoak gara gu, haiek egindako lanaren ondorengoa, ez, nolabait. Eta era berean, Elkarreko sorrera urratsetan ere izan zen, Jose, eta ez bakarrik sorrera urratsetan, ondoren Elkar Fundazioko patronatuko kide izan baizen, eta patronatuko odorezko kide izanik hilda. Beraz, pentsatu egite zuen, baina akak lurrean zituela, eta Euskal Herriaren beharretatik oso gertu. Izugarria izan da, pentsalari gitza utzi diguna, eta izugarria izan da, bai Elkarren eta bai Jakinen utzi digun ekarpena. Ez adi hori, Jose.